Hor agertzen dena da, barne produktu gordinarekiko, zein den, 2009ko defizit publikoa eta zein den dagoen presio fiskala. Hasten bagara defizitarekin, hor ez daude, eurogunean dauden, estatu guztiak, baina jar daitezke. Ez dugu jarri, ez, jartzearren gehiegi. Eta hor ikusten dena da, eurogunean, hau da, euroan dauden, estatuen artean, defizita barne produktu gordinaren ehuneko 6,4koa dela. Non dago defizitik handiena? Grezian, 12,7 punturekin, eta Espainian, ehuneko 11,2. Hor falta izango zen Letonia, antzeko defizit maila daukana. Baina defizita da gastuak eta diru sarreren arteko emaitza. Defizit izan daiteke asko gastatzen delako edo gutxi, batzen delako. Diru sarrera txikiak direlako. Eta goiko partean agertzen dena da zein den herri horietan dagoen presio fiskala. Barne produktu gordinarekiko ere. Ta eurogunean presio fiskala da barne produktu gordinaren ehuneko 38,7koa, eta hor ikusten duzue, presio fiskalik txikienak ematen direla Grezian eta Espainian. Ehuneko 30,6arekin Espainiako kasuan. Beraz, esan daiteke, eta gero komentatuko dugu, Euskal Herriko egoera, 2009ko datuak bakarrik daude erkidego honetarako, baina esan daiteke estadu mailan presio fiskala Europakoa izango balitz, 8,1 puntu gehiago izango zela presio fiskala hori, eta defizita izango zela bakarrik, 3 puntukoa. Eta are gehiago, hor ja jasotzen duguna da, zein izan den presio fiskalaren bilakaera azken bi urte hauetan. Gero ahaztu E A E-koa, EAE da erkidego hau, baina, ahaztu hori, momentuz. Zeta, zer esaten digute Hego Euskal Herrian edo Espainian? Presio fiskala, gutxitu dela, edo txikiagoa dela, krisiaren ondorioz. Dana da, krisiagatik, zeozer etereoagatik. Hor, ikusten dena da, bi urtetan, eta esaten dute, ahaztu E A E-koa momentuz, bi urtetan presio fiskala Europa mailan jaitsi dela 1,5 puntu, 1,5 puntu, baina Espainian jaitsiera hori izan dela 6,5 puntukoa. Beraz, defizita Espainian edo hemen Hego Euskal Herrian handiagoa da, baina ez gastua igo delako, baizik eta presio fiskala pilo bat jaitsi da. Eta hori lotuta egongo da krisiarekin, baina seguruenik Alemanian ere krisia egongo da, eta azkenengo bi urte hauetan presio fiskala igo da, 0,4 puntu bakarrik, baina altuagoa da 2009an, 2007an baino. Gogoratu, adibidez, Euskal Herrian, baina eman zen eztabaida igual, sakonagoa Gipuzkoan, sozietateen zerga jaisterakoan esaten zutela, ez que Alemanian ez daki zer. Alemanian hau, presio fiskalean. Eta hemen, Orain komentatuko dut. Datuak ezin da alderatu, ez dira homogeneoak, zeren eta hor EAeko 4,6 puntu horiek dira bakarrik hemen batzen diren zergei buruz. Hau da, zer da presio fiskala? Pues, zergak edo kotizazio sozialak eta abar, pues, hor dauden zerga guztiak. Bai? Eta EAeko datuak dira bakarrik gure aldundiek jasotzen dutena. Eta 2009an hori zen barne produktu gordinaren %20,9. Gogoratu, lehenago aipatu dugula, Espainian hori izango zela 37, osea, presio fiskala guztira 37. Beraz, 37 eta 20, pues, zifra oso desberdinak dira, ez direlako homogeneoak. Ba, 2 urte beranduago, hau da, iaz, 2009an, EAeko presio fiskala izan zen 16,3. 4,6 puntu gutxiago. 2 urtetan. Hori ez da gertatu inon. Europa mailan, esan nahi dut. Ez dut esan nahi beste leku batzuetan gertatu denik, ez daukagula daturik. Bai. Beraz, pues, hau guztiz lotuta dago, aplikatzen ari den politika publikoekin, planteatzen ari den erreformekin, eta abar, eta abar, eta abar. Hemen jasotzen dugu, beheko partean, zein izan zen iazko barne produktu gordinaren bilakaera eta goiko partean langabezi tasaren igoera. Ikusi, bueno, beste hau ja gehiagotan komentatu dugu, eta hemen, laburpena da, hemen krisia ez dela izan beste, bueno, ba, adibidez Europakoa baino larriagoa, kontrakoa, barne produktu gordinaren jaitsiera, iaz izan zen Hego Euskal Herrian %3,1koa eta Europa mailan 4,1 puntu. Hau da, puntu bat gehiago jaitsi zen barne produktu gordina. Baina langabezi tasak hemen egin du gora Europan baino desente gehiago. Hori komentatu du, pues askotan komentatu dugunez, ba ez naiz gehiegi sartuko hortan. Baina, ikusten badugu, edo komentatzen badugu pixkat, aurreko bi grafiko hauetan ikusten dena, hau ikusita, plantean, helburu politikoa izango balitz defizita murriztea, seguruenik hemen gaudenon artean planteamentua izango zen, igo behar da presio fiskala. Entzuten badugu agintari politikoek zer esaten duten, planteamentua guztiz kontrakoa da. Planteamentua da, jaitsi behar da gastua, ajusteak egin behar dira, diru gutxiago gastatu behar da, edo adibidez pentsioetan gastua murriztu behar da. Eta hori da Europa osoan ematen ari den politika. Gertatzen dena da, abiapuntua, pues, oso desberdina dela, pues, adibidez, Euskal Herria, edo Frantzian, edo Alemanian, edo Grezian. Grezian planteatzen ari direna, bai, da hemen planteatzen ari dena. Gertatzen dena da, Grezian greba orokorra dagoela, eta Espainian gertatzen dena da manifestaciones de guante blanco. Baina fiskaltasunean, defizit publikoan, egiten ari den planteamentuetan, pentsioetan eta abar, eta abar, berdinak dira. Baina, claro, inon ez da planteatzen gastua handitu behar dela, eta kasu hauetan, gure kasuan edo Greziako kasuan, gertatzen dena da gastua dela Europako txikiena, eta presio fiskala ere Europako txikiena dela.